Eta gaurkoan Gipuzkoako Pilota Federazioaren 100. urteurreneko ekintza izango dugu. Talde gorria, talde berdea eta Oiartzungo Txost, Zubietako taldea eta Bilabonako Behartzanako pelotariak nahastuta, erakustaldi eder bat eskaintzen saiatuko gara. Gaurko ekitaldi eder hau laguntzeko Beñat Gaztelumendi eta Alaia Martin bertsolariak izango ditugu alde batetik, eta Xaxari lanetan Jose Mari Michelena, Euskadiko Pilota Federazioko presidentea. Hore bada gaurkoan hemen izatea, ezer baino lehen eskarak eman nahi dizkiogu bai Usurbilgo udalari, Bilabonako, Oiartzuko eta Donostiko udalari ekintza hau posible egiteagatik. Ez da erresa izan hau hemen egitea lortzea, baina lortu dugu, ateri dago, eta berehala hasiko da partida. Egunon denoi zer moduz gaude, sare txuriaz arago, gaur xisterekin txiste txar batzuk elirateke arraro. Modalitate zarra dugu hau, baina oraindik hemen dago. Alderdi ederra bihur dezagun, dena baino ederrago. Nola kirola ez den izaten, joko eduki utzeko. Gaur hiru herri eder elkartu gara elkarri laguntzeko. Alderdi eder bihurtu dugu hain plaza forma luzeko. Aukera eder bat izan dezagun, garena ezagutzeko. Garena ongi ezagututa, nahi dugu goratu altu. Besoak ere bihur daitezen, itxasondoko olatu. Baina aizue zuek mesedez dena ongi kalkulatu. Oraingoz ez da euririk eta odeirikan ez zulatu. Mendeurrenera elkartu zaigu Donostia ingurua. Sare luzea egonagatik dena ez baita segurua. Hemen minik ez inork hartzea horixe da helburua. Beraz gozatu jotxalo fuerte eta makurtu burua. ¿Listo? ¿Listo? China. Egunon. Astera doa partida. Olyan fordítás, hogy ez dena bombeuta ainda. Hola, bombeuta. Zuak berrogei, ni arrain,
La pelota verdeña, gol, ahora. Verdeña. Verdín. ¡Bola! Ortiz. Horri, ez, bizia da, batu, bizia! Venga, Berriz, motela! Aurrenengoa! Batu aurrenengoa! Josei pelota. Berdina! Lander. Bai gora! Ondo jozu! Kontuz. Berriz! Leno, bai Galarretan, bai enpresa zibilaz. Bai aldi bat, estamos